garbi geratu dan bakarra da Antxon Olariaga Aranburu. Norbaitek esan zuen aspaldi intzela gogo marrazkilari moduko bat. Hori Wikipedian ere jartzeik hori. Gogo marrazkilaria. Eta orduan, nire lehenengo pixkat ikusteko ire lana ezagutzen diat, jendeak ezagutzen dik, eta ire aizena izatera iristeko ire klabeak alde batetik formakuntza formalean, uste diat, Bellas Artes edo arte ederrak egina hola, ez? Esplikatu gu pixkat ire... Bueno, alde batetik gogo, rollo marrazkilari. Horrek bazeka bere aztarna arkeologikoa. Alegia, ni publizidadean lanian orduan Valentzian itxun. Eta, arte hori... Franco bizizala. Bai, inmortala izan. Bueno, harila. Publizidadean zein nion, arte joka, anuntzio baten bidez, egunkarian horrealde osoko anuntzio handi bat eta jartze zein orduan erderaz, se necesita dibupensante. Eta dibupensante horrek, eta nik orduan argitaratzen nizkine marrazki batzuk eta txisteak eta hango bertako egunkari batiak. Eta esan, arte joka kongonok eta konpon. Eta hoen nahi baldin dute, pixkat goguakin, esan nahi, goguak bizentu horietan, eta marrazkiakin lan egin duguna, Antxo kongonok, izaiten dek, egotan hau eta beste hau, eta inmediatamente onartu izan nion. Kriston ekipoa zitxon, buru zan Alfaro eskultorea eta beste batzuk, eta orduan kriston suertia izan nien, eta netzat hit magikoa ditu dibupensante, eta hortik esan nahi diat, igual traizio ez egiteatik horri, pelmada eman diat alde hortatik. Ez ziot utzi marrazteei, eta tamalez, burutazio batzuk, eta txarrake honak ez egin. Eta zeitu banik Valentzian? Valentzian ikasi, eta holako gauzak. Bellas Artes edo arte ederrak? Bellas Artes, lehen hau fisikatik eta... Fisikatik ez pare bat urte, eta, esan nahi diat, beti zientzia izan den etzat, hirugarren hanka. Oendik ere baukak kuriosidadea gauza albiste zientifikoetan eta sartzeiz? Totala. Eta gaina, suertez, Unibertsitateko divulgazio zientifiko liburuen azalak eta egite dizkiat, eta guzti hori, beti ziokoak bai. Eta beti dani divulgazio zientifikoa, ne ustez beharrezkoa dela eta gaina osagarri, eta beti ustatu indizkiat, alde, letra deite zaioni, baina hankamo ziero gehatzen zana zientziaren edo behintzat beste rolloi kontutan hartu gabe. Eta disfrutatuik, eta disfrutatzen dit, oraindik ere, beti berri jadek niretzat, ez jakintasuna handia dalako, eta pixkanaka ez jakintasuna zabaltzen juten duk. Dena dela zientziak eta zientzia argitalpenak ez ditek, horrela oso onik gizarte honetan, ez? Gizartearen problema izango, neria ez bintzen. Gure ere, bueltan gure izaten da. Gure. Arrazoi emango dit. Baina ez da kakelako. Valentzian erdigalduta zegoen estudiante tunante ark, imaginatzen zuen 60 urteko Antxon Olariaga eta ark imaginatzen zuena, amesten zuena, zer dituk oso antzeko, ez zuen pentsatu egingo olakorik izango zenik? Ez da burutik pasa ere, adibidez, marrazki gintzatik edo bizitza aurrea ateako nuik edo, entzat hortik jango nunik edo, etzekin nola esan, nire bizitza nahin garrantzitu izango zenik. Nik Bellas Artesea junitzen oso garbi nuen, ikastea junitzala, por supuesto, baina ez pintore modun edo tal baizik eta ikasi beste zerbait egiteko eta bar. Ni bazekiat oso zinezalea izela, literaturzalea, hau da, zuzenean ire jarduna, peto-petoa, ez diren alorretatik ze ekarpen edo zer eskertu behar da? Lehen da bizi zuzena esangoit eta Jon Zabaletak egintzuna bere garaian nahi aitzindari iruditzen zaire Jon Zabaletak. Bere garaian egin zituen marrazkik eta batez ere momentu hortan eta ze kargakin eta ze mezu eta ze lineakin eta gauza asko supera berazan nik gehiatu ninen jota. Heldu berrian ninen orduan Donostialdea eta geho ez dakit zeude puntualki Vicente Amestoik egindako azal batzuk argiarako, hor
bere diskoa adibidez, Vicente Amestek egindako, poeta bizkaitarrari fusilatu zuenari. Lauaxetari. Eta Antxo Marulena? Antxo. Hori Oidek, maixulan bat, nola egin dan, eta holako gauza puntualak izan dituk eragina dutenak. Baina, izan degena, saltua emanez, irakurketak, zinea, eta holako, movida kultural horiek plastikoa dianak, niretzat, ez tegit ezinbestekoa dituk, historia montatzeko orduan. Gio nola, komikia asko maite izan deten eta maite deten oaindike eta irakurtzen deten. Azkenian komikia da paperezko filme bat, ez da besteik. Eta geho, diseinua ere nola landu dudan ere, nik goatzenak adibide bat jarriko dituzte, Dinamarkan egindako viaje batian eta tal, nik kalez kale ibili nion, kale rotuloak eta diapositibo bat eratzen. Claro, oaindik esango ditek, hemen datorre irua, paetei argazki ateatzen ibili zena. Oain dela baina diseinuak egin, eta hain zuzen ere, askotan problema horri izaten dek, espazio txiki batian, nola soluzio eman informazio bati. Eta dek kale izen bat, plaka txiki batean, distantzia batea irakurtzeko modu garbian, letratipoa aukeratuz, kolore kontraste aukeratuz, tamaina aukeratuz, nun jarri, edo Londresekoak ere egin izin gauza bera. Eta zen marabila dian, diseinu aldetik, ze auzo dan, ze kale dan, ez dakiz zer, nola jartzen dian, bi koloretan, bi tonoak ina. Olako detaliak ditu, esaten dut, sensibilidadea zabaldu dek, zinetik ikasi dek, irakurketatik ze esanik ez. Baina kalian ikusten dekenarekin ere, ikusten dek, diseinua dagola eta ona da nien sensibilidadea martxan jartzen dek, eta klaro, komikian, gaur egun, autobusian egiten dut viaje bat. Entzun da, 20 minututan, zehapodotik izketa nahi diena, gehi elkarrizketa pribatuak, komiki bateako ematen. Oso narrazio modernoa gaina, dena hots diferenteak aldi berean. Eta autobusian desente ibiltzenak, eta registro desberdinekin egindako gauzak. Eta eredu zuzenak, eta esan dezagun ia zuzenak zinea eta literatura eta bar, eta beste bi elementu nire ustez iretzako garrantzitsuak direnak, edo ezinbestekoak behar bada, lagun artea eta kirol batzuk. Nire dakitala, futbola, ziklismoa, eta arrauna. Bai, irukote, gaina, futbolean, txikitan betiari, ondartzatik 1 metro eta bizita, imposiblea dek ez baloi badatu da ondartzan ez zibiltzea futbolean. Eta, futbola, jokatu detelako futboleak, guzta ez zaiak. Bestela, nire ustez zaila izango litzakela, alako gaindozi honekin guztua dut. Baina, ziklismoa, sekulan ez detan izan bizikletai. Orduan, izugarri uste dut zera. Askotan agertzen da, gire tiretan, bizikleta. Bai, eta gaina ni juten nion Hendaiara eta Miarritzea eta Darrigat zakanen alako denda bat ziklistak eta han eosten izkin revistak turrekoak eta nire familire nola gerra garaian eta han ibilizian eta tal da frantzesezko publikazioa bat zeuden etxien, ziklismotik ere, frantzesez eositakoak, eta gero komikiak ere frantzesez eositan dizkit, eta bar, orduan harreman kulturala izan dek frantzes munduarekin, baina kirolak asko lagunduziak ere, harreman hori normalizatzen. Eta orduan asko guztiak zaidak, eta gure kuadrilan bazitxon, bio-irun marrazkilari baginala gure gelan, eta egiten genizkin karta jokuak ziklisten karikaturak. Eta holako jokurik ez dezeko ez dakoak gordeta inon. Hoi, absolutamente, Tutanjamonen urdaiztiko pienzio. Dek, etzegit. Eta duela gutxi batekin izketan, igordetzal dituk haiek. Ez da nik. Karo, nire ama esateziaken etorri guen eta dana garbik eta inbertzale hemen eta ta. Harrika, suizitatu zizkin, ez behiotik bera botatzen da ziklista guztik. Ze soporte kartunilla modukoan? Bai, hola karta txikik. Hoxe, igual 10 zentimetroko kartak, eta orduan biltzen genizkin, alako revista frantzesetan, eta duela gutxi deskubritu diat marrazkilari famatunetako Pellos izeneko bat Frantzian,
80 urtetan turra eindik marraztu, gutxi gora da. Ia 100 urte gehildek. Eta orduan, hor dagoen dokumentazioa karikaturen bidez, dek karikatura gehi bertako filosofia barruko bronkak, zeintzuk zeinekin ondo konpontzazio zeinekin ez, barruko marejada guzti joi ere azaltzen dek marrazkien bidez, eta niretzat oso aberatza antropologicamente inkluso, aztertzeko mon, eta oso komunikatibamente ere oso ondo eamana, ze biztazo batekin ikuste dituen mendik adibidez protagonista bihurtuz eta nola manejatzen zituen personaje guztik, eta, bueno, aberatza totala, eta deskubritu nien bere liburu bat. Deitu ditzen honi zen, liburu bat ziokan, salgai, junei imediatamente eostea hoi, ze hoidek gure ametsa. Eta duela gutxi eosizun, eta izela. Euskerik, txikitako kontuk, marrazkiakin eta betiko rolloakin behin da berriz etortzen dianak mai gainea dituk, marrazkia eta komunikazioa. Klabetan, lehen aipatu ditugu zuzeneko ereduak, zeharkakoak, lagunartea, eta lagunartea idokionez zaila da, ezinezkoa da ukatzea teknologia berriek ekarri dituzten bentajak, baina lagunarteko, gari bateko zafarrantxo, gauza baten inguruan, adar jotzen, 6 ordu pasatze hori beste mundu bat egin da, iPhone eta holako tramankuluei esker, zen nahi dute bate esaten du, hau honekin eskondu zen da. Ez honekin, eta horren inguruan jolas bat 5, 3, 4 ordukoa montatu zitekena gaur, 2. minuturako baten batek ateratzen dik, eta ez ba? Argazkia eta talda data eta beste eskeleto eta guzti ikuste dek ezain den bere barrunbia eta dana, oidek terrorifikoa. Oidek terrorifikoa, ze gaina, beira, estropaak leheno aipatu dizkiagu afizion tartean, ire unibertsitate markoa jartzeko klase batian emateko modukoa dek. Kuadrilla, klasifikatoria, sailkapen proba ikusten kontxan. Dana bere pinganilloakin eta irrati zentzunez, batezik horrek zitsakan aparato txiki bat, nun eta berak esatezunez, telebista ikusten nahi izan bertan. Informazio ematezin, eta pinganilloa zakaten guztik, irratia zakaten guztik, behira, abez esatezun. Ez zuen gai letzeko ze letrak azaltze ziren, eta informazioa gaizki ematezin. Hala ere, balekoa, beak ikusten etzuna, hobe esan, oiuen. Eta, klaro, tramankulo horrek pinganillo bat audioa izango balu, konfirmatzeko ikustezuna, baina ez itxakan, antena sistrin bat eta besteik ez. Orduan, danak ibili dituen eromoon, baina danak aparato txiki horren inguruan. Esan, aiztue, zertan nahi gea, batek ateatzen dula bere patrikatik olako gauza bat, eta ia da, aldarean jarri eta danak horren atzetik. Askotan aipatzen da, demokratizazioa ekarri dutela sare sozialek eta alako tramankuluek, baina azken batean egia bakarraren menpekotasuna handiago egiten du. Kuadrilla batean egon ziteken Wikipediak zer dion hor konpon eta 3 orduko solas marabilloso bat montatzea, ez? Eta Wikipediako gezurren tomoak azaltzea oraindik ere pendiente ziok, baina hori liburu batean ezin dugu Wikipedian jarri, orduan liburu batean jarri behar ditu. Bueno, irudia eta hitza nolabait hor bien arteko nasketa bat, hor dago nire ofizioaren muina, lehen esan dugu gogo marrazkilari eta bar, baina alorrak asko dira. Gehien bat hori izango genduke, oso diferentea diela, okerez banago, karikatura eta komikia alde batetik, ilustrazio, liburu eta gainerako ilustrazioak, kartelgintza eta beste zenbait. Baina hiru horiek behintzat, karikatura eta komikiari daukionez, segurazko ezagunena Zakilixut izango duk irea. Permaga gehien eman duna bintza bai. Baina ez daukako hendik akatzeko asmorik. Etxea galdetu. Berak gogoa izango diki akatzeko. Exactamente, beak egin goztiak. Ni izango nauk killer bat. Segurazko hemen ez da, Euskal Herrian ez tirak eta komikiak eta egin izan dira, baina esan dezagun karikatura politiko inguru hori gutxi landu da. Satirarako eta parodiarako herri txikia gaituk. Eroso sentitzea ezi hor, edo gutxi? Nik karikaturan oso gutxi sartu nauk.
ze oso txarra naizelako alde batetik, ez ezkiek ateatzen. Eta orduan, aleginak egitetu, aldean baina egiten deke gauza maniobra bat, ez. Baina ezagutu isi batzuk aparta dianak, eta, asisko bat, eta aparte, matxin beha ere oso nagoan, eta, eta, gauza jende asko ziok, inkluso, aldieroak ere batzuk marabila batzuk egiten dizkik zenbait kasutan, ez. Eta, orduan, nik aspaldi uko initxon personifikazeai propagandezitxeatik. Eta gehiago. Osea, tiratan eta esan nahi diat, eta orduan gehiago jokatzen diat ideia abstraktuakin edo bintzate boterean personaje fikziozkoekin edo fikziozkoekin edo botereari izen bat jarriz. Estereotipoekin, baita. Eta pixkat alde hortatik, baina saiestuz beti, konkretamente tipo bat, salbuespen bate azaltzen, ezinbestekoa dalako batzutan ez. Baina bestela, karikatura eta ikizatek, eske bildurra, kritika, ez da, egila dek, herri txikila eta tradizio gutxikoa ere. Ne, ustez, behar zana aina ez dagoela hemen egurra alde hortatik eman da. Esan dit, gutxi. Eta, ez hotzea dituk, geho ikusikok, eta geho, kultura hori etziok. Eta orduan, igual, eskalak egiten dik. Txikile izatiak, hor, Ni beti ezautu izan du hau honen tankerako kuadernotxo batekin, eta barrutik ez dira sekula biratu, etzekeat, zer beltzen duk, burera torritakoen apunte moduan... Garbi izangoit, hoxe. Hori garbi zeok. Hoxe, garbi zeok. Hori garbi zeok. Hoxe, erabiltzait. Garbi zeok. Garbi zeok. Gero beste bat duan zikindu ere itxeit, ez, olako hau zekin da. Beti aldabenean libreta bat izateit. Zerbait ikusi lehen esan du, autobusa edo burura etorritako zerbait. Eta, klaro, hor, guk hitzaldi batzuk ematen genizkin adibidez, Asisko eta Kike Agunarrizekin, ez? Eta hor du nik konzeptu bat lantzen egin hor hitzalak, atxekin. Hitzak ematen duen hitzala, hitzalauan. Eta azken finean dek hitzakin, ze esaten nahi gehan ere, ohartzeaz, fonetikoki, eta hitzak ere, posibilidadale disekzio bat egitea, arkeologia bat egitea, hitzaren bigarren adiera, hirugarren adierakin ere jokatzea, batez ere konfusionismoa sortzen duten hitz horiek erabiltzea, zentzu ez egokian, hitzak deskontestualizatzea, eta kontestu batetik beste arrotza den kontestu batea sartu eta berze efektu lortzen duen hor. Gauza asko zaudek da jolas asko zaudek hitzekin. Esatetek, hombre, hitz jokoak diala humorerik maila bajuena, posiblemente. Baina geho ez baiz hor gehatzen, baizik eta gauza gehiago ere lantzen baldin maitu, ez egit. Beste iturri bat eta iturri oso freskoa bersola izadek ere. Eta hitzekin nola jolas eta joko, baina joko serioa, jolasa eta jokoa, bilak egitizkik. Eta nire ustez, hortik ere, nik ikasi etela asko, eta entzun, eta plus batekin musika guztiak zaidak erruz, betidanek, kriston afizio izan diat, eta hitza kantatzen nian, kantu batian, edo bertsuan ere, gehi babateko zatasuna sartzen baldin badiok horri, bertsoaren kasuan, iruditzen zaidak ia dela, ez da egit, gaindosi bat bezala, pista asko eta informazio asko ematizkik. Eta orduan, klaro, edo zein hitzentzun, telesailu batean, autobus batean, ez da zer, ziztaz, zeitun lotura egiten dek, otximista bat bezala sortzezaik, eta, gure disko gorra oso gorra dek. Eta behar dek, libreta triste baten disko biuina. Ire libreta, beti ire aldean, zehoz lehitu iguk, pixkate... Dana apuntatzea izte. Dana ez lehitu. Dana ez dit lehitu. Ez lehitu. Ez lehitu zaizkio. Hoxedek hitza, lehen gaunian bueltak hitz horrekin, zergatak ezte. Dek, ingles, ez dakizer internazional kutsu dakan hitza kantatzeko. Ez lehitu.
Ez? Ba, Oidek marabila bat. ba, Itzoi, kanta bat egiteko, esleitu, baina botatzeiak. ez leitzeko konbite bat ere badek. Entzuteko Ezin delako. leike- Entzuteko delako, kanta bat da. Ez leitu entzun. Exactamente, vale. exactamente. Bueno, lotuz. Bai, a ver, Bueno, ni hementxe, ez egit. Uda hontako edari ja zakilmotxoa. Bai, garki. asko da nezkeo? Busti bai bintzat. Bueno, argaldua. Oidek marabila. Argaldua. Argaldua. Ez da gehiago kontuatu haindik, Ba, ez egit, iztarrek egin ziotek arrausi. Iztarren arrausia dek, sexu puro. Oidek, iztarren arrausia. Jendea gehiago fijatzen dek iztarren arraultzean. Ez, arrausia. Txortaditzoa, alufirin, patroximel, zikibrillo, alu triste, kapitania, alu triste. Oidek, geniala dek, oi. Zorro ximel. Bueno, beste bat, alu konpota, psikiatra, sartu da gerian, psikiatra.